Korrontea grafika efimeroa iraileko gau epel batean gertatu zen. Itsasoa gidari eserlekutik mugitu gabe ekin genion bidaiari. Goialdean gau izartsua, lurrean ere bai. Pigmentuz osatutako konstelazioek agintzen dute bidaiaren noranzkoa. Haizeak itsasontziko belak mugitzen ditu. Inork ez zuen esan bidaia erreza izango zenik. Instalazio honek gau hartako arrastoak berrantolatzen ditu. Artxibo bat da, artxibo bizia. Performancean erabilietako maletak hemen daude orain. Izaera efimeroari uko egin diote. Behin tren geltoki batean, aireportu batean, edo agian zehatzago, portuan ahaztu zenuen maleta horrek noizbehinka zure pentsamendua gurutzatzen dituen modura. Volver abestiaren akordeak entzuten dira. Herri guztiek dute migrazioaren memoria bat, exilioek, gerrak eta beharrek zeharkatutako istorioak. Baina artxibo guztiek gordetzen dituzte isiltasunak eta hutsuneak. Zer gertatzen da gure artxibo propioa hazten dugunean? Zer geratzen da kontatu gabe? Volver, nora? Zein usainetara, zein janarietara, zein eskuetara? Nork du migratzeko eskubidea eta nork ez? Nori ematen diogu ongietorria eta nor geratzen da kanpoan?